Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur ekainaren lehenengoa da. Hilabete aldatu berri dugu, baina lasai guk hemen jarraituko dugu eta ordu berean egunero. Bada aldatzen ez dugu beste gauza bat ere, hizkuntza. Euskaratik aritu gara 589 saiotan eta hala jarraituko dugu gure hizkuntzari beste toki bat emanez. Hori bera egingo dute Iruñean datorren astean. Sorionekuak, Euskara nafar guztion egitasmoak, herri mobilizazio bat antolatu baitu Euskara bultzatzeko asmoz. Egun osoko egitaraua antolatu dute eta mobilizazioekin batera eguna ospatuko dute. Nahi nuke esku bat, nahi nuke esku bat, nahi nuke esku bat, zorioneko bat, libre egin azan, askatu gabe. Amore eman ondoren, erruak erre baino lehen. Esku bat, bide seinale, batean, haizea alde. Albiste polita hori, Nafarroan gure hizkuntza bultzatzeko jende asko ari da lanean, baina atzoko egunak ere utzi zigun beste albiste bat, ez dakit oso ondo nola definitu, desatsegina agian. Desatsegina hitzagokia da bai. Atzo Filip Tayeb Abiron errutbi taldeko buruek eta Pirinio Atlantikoetako kontseiluko presidentea den Jean-Jacques Lassarak adierazpen matxistak egin zituzten kazetarien aurrean. Benetan nekeza da, egunero halako berriak jasotzea. Baionako Abiron errugbi taldearen abe etxea trebatokia inauguratu zuten atzo, Lapurdiko hiriburuan, eta Media Bask edabidearen arabera, bertan egon ziren kazetariek salatu dute bi agintarik adierazpen matxistak egin zituztela. Gizonez osatutako aurkezpenean, bisita egin zuten instalazioetan zehar, eta aldageletan sartzerakoan kranpoiak oso garbi zeudela nabarmendu zuen Lasserrek, eta gehitu zuen. Nire emazteari zapatak nola garbitzen diren erakutsi beharko litzaioke. Hala. Baina gauza etzen horreten. Kazetari batzuk egoeraren aurrean asaldatu egin ziren eta galdetu zuten zergatik etzegoen emakumerik ekitaldian. Taiebek orduan adirazi zuen zentroak abe etxea duela izena eta bere hitzetan niri beti errandidatenez Euskal Herrian emazteak sukaldean geratzen dira. Benetan azkagarria da horrelako albisteak entzuten jarraitu behar izatea, eta oraindik egiteko lan asko dagoela ikustea. Baina guk horretan jarraituko dugu, lanean jarraituko dugu. Guk emakumeon egoera hobetzeko lanean jarraituko dugu bai, eta erreferenteak ekarriko dizkizu eguna. Gaur, agian zine munduan ospea izan zuen emakume bat ekartzeko egun egokia da. Gaurko egunez jaio baitzen bera. Ea asmatzen duzuen. Oso ospetsua egin zen, haren irudia Andy Warholen obra batekin. Edo haizeak altxatzen zion soineko batekin. Boa, badakit. Marilyn Monroe. Los Angelesen jaio zen 1926ko ekainaren batean. Eta Norma Jane Mortenson izena jarri zioten. Geroago, Norma Jane Bakers bezala bataiatu zuten amaren maitale baten abizena jarriz. Baina Marilyn Monroe izenarekin egin zen mundu guztian ezagun. 1943an Estatu Batuak bigarren mundu gerran murgilduta zeudela, bere senarra itsas armadan sartu zen eta Australiarantz ontziratu behar izan zuen. Une hartan bakarrik gelditu zenez, munizio fabrika batean hasi zen lanean. Itsas armadako argazkilari bat Marilynek lan egiten zuen lantegira joan zen. Gerra garaian emakumeen lanak ze garrantzia zuen reportaje bat egitera.
Eta horren ondorioz, ia hartu gabe, modelo lanetan hasi zen Marilyn. 1945ean 33 aldizkari ezagunen azalean agertu zen bere argazkia eta hurrengo urtean dibortziatu eta modelo lanetan jarraitu zen, interpretazio ikastarekin batera. Hortik aurrerakoa historia da. Gorantz joan zen bere karrera gaur egun ezagutzen dugun Marilyn Monroe izatera iritsi arte. On the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold as girls grow. Ehundaka diseinatzaileek hartu izan dituzte inspiraziotzat Marilyn Monroe jantzitako arropak, eta horien artean ziur Yves Saint Laurent ere izango zela. Gaurko egun ezten zen diseinatzailea 2008an. Yves Henry Donat Dave Mathieu Saint Laurent. 1926ko abuztuaren batean jaio zen Algerian eta Oran hiriko familia honenetakoa zen berea. Haurtzaroan oso gustuko zuen Molieren pertsonaiak interpretatzea eta arretaz irakurtzen zuen Vogue aldizkaria. 14 urterekin 3 diseinu bidali zituen Pariseko lehiaketa batera eta 3. postuan geratu zen. Hurrengo urtean berriro aurkeztu zen lehiaketara eta oraingoan garaia suertatu zen. Karl Lagerfeld gazteari aurrea hartuz. Vogueko arduradunak antzekotasun handia ikusi zuen Christian Diorren lanarekin eta honi bidali zizkion diseinuak. Diorrek ikusi bezain pronto bere tailerrera eraman zuen lanera. Urte gutxi beranduago Diorrek Yves izendatu zuen bere ondorengo etxeko diseinatzaileen nagusi. Eta harridura sartu bazuen ere, patuak gauzak bere lekuan jarri zituen. Dior urte berean hilbaitzen infarto baten ondorioz. 1957an, 21 urteko gaztea, Frantziako goi joskintzako moda sortzaile gazteena bilakatu zen. Soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira, zure eskuei begira. Muxuen ondartzan Notre Dameko plazan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Aizue, jaiotzak eta eriotzak aztertu ditugu, baina mundu egunei begira ere jarri beharko gara, ezta? Gaur, aiten eta amen mundu eguna da, edo besan da, gurasoen mundu eguna. Nazio Batuen Batzar Nagusiak dekretatu zuen egun hau, gurasoek beren seme-alaben hazkuntzan eta heziketan egiten duten lan eta ardura handiari omenaldia egiteko asmoz. Dekretu horrek familiak aurren hezkuntzan, babesean eta zaintzan duen garrantzia azpimarratzen du. Eta dio, aurrak erabateko garapena duten izaki integrar bihurtzeko, maitasunez, tolerantziaz, ulermenez eta zoriontasunez betetako etxe batean behar izaten dutela. Aizu ez dakit zuei, baina niri bai aitak eta bai amak ia behartu edo, bultzatu animatu egiten ninduten goizero esnea edatera. Beraz, nola ez dugu gaur urrengo mundu eguna partekatuko gaur, esnearen mundu eguna ere bada? Nekazaritza eta elikadurarako Nazio Batuen erakundeak aldarrikatutako data da gaurkoa. Esnea dagoen elikagairik osoenetakoa dela esaten baita, izan ere gizakiek jaiotzean hartzen duten lehen elikagaia da. Aizue, eta badakizuen nora joan behar den ondo osalduta. Nik uste gazte askoren amesgaiztoa den azterketa batera. Gidabaimena lortzeko azterketara. Gaurko egunez, 1935ean Erresuma Batuan lehenengo gidabaimen azterketa egin zuten. Bai, askoren amesgaiztoak bihurtzen dira. Naiz eta ez genuen inoiz pentsatu azterketa horiek ere sorrera bat izan zutenik. Utz ditzagun amesgaiztoak alde batera eta goazen aurrera gure saioarekin. Maria Romero Laspiur dator, udako erosketa jasangarrien inguruan hitz egitera. Wes Andersonen estiloa TikTokera nola eraman duten ere aztertuko dugu, eta tutorial txiki bat emango dizuegu. Eta kafe utxe hartuko dugu Aiala Etxegarai, dantzari, koreografo eta pedagogoarekin. Dena prest dugu Goiuri, zure da hitza. Gaur ekainak lehenengoa du, hau bigarren kafea da, eta
osteguna da. Ongi etorri guztioi. Zuekin tiramisua prestatu duen June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Zuekin tiramisua dastatuko duen Oiana Maritorena Gelme. Atxaldeon. Eta zuekin tiramisua amaituko duen Goiuri Ezeizarandia. I was lying in my bed last night, staring at a ceiling full of stars, when it suddenly hit me. I just have to let you know how I feel. We live together in a photograph of time. Esan bezala ongi etorri, entzule maite bigarren kafera gaur gure irratsaio honek 500 eta 89 garrena du. Saio bakarra, geratzen da hauxe bera, 600 garrenera iristeko, bihar ospatuko dugu 600 garren saioa, ni oraindik sinetxi ezin da nago, ze sentitzen dut, oste honetan aipatu dudan bezala, ere egun ospatu genuela 500 garren saioa Donostiako akuariumean, beraz, ez dakit, non geratzen ote den denbora. Can't tell me. I know. Arratsaldeak 4:19 minutu ditu, esan bezala osteguna da, eta gu hemen gaude gure maite dutak elkarbanatzeko prest. Oiana Maritorena Gelme, hasiko zarazu, mesedez? Hasiko naiz bai. Gaur maite dut ez bat. Karri dut, Ara? bai. Ez dakit oso ondo nola ezaldu, Baina, da zerbait, batzutan nire jarrera batzuk ez zaizki gustatzen noski, eta batzuetan haserretu egiten naiz, edo duela gutxi gertatu zait, ikusten dudanean badagoela jendea kritikatu behar duena, dana, bai, ala bai. Edo kritikatu nau, ni. Ez dakit, duela Norbaitek zu kritikatu zaitu. Bai, eta gainera kritikatzen zaitu edo zure izen ateratzen den bakoitzean zehoz esan behar du, ezagutzen ez zaituen pertsona batek, eta hori ez dut ulertzen. Sartu zaite zure bizitzan, edo begiratu zazu zure bizitza, eta utzi besteak lasai. Eta haserretu egiten naiz, eta egia da jartzen naizela oso bero momentu horretan, gero berela pasatzen zait, hori ere egia da, baina ez dut ulertzen, ze behar daukazu besten bizitzan sartzen, ez dakit, bizi zaite zurearekin lasai eta biratu zazu zurea lenda bizi. Edo behintzat, ezagutzen manauzu, orduan akaso. Baina ezagutu gabe, Oiana, hain famatua zara? Ez. Heiterrak dituzula. Ez, pentsa. I collect upon my body the memories of your devotion. Oianarekin sartzen den bakoitzari lepoa moztuko diogu. Hori entzuna iruengo, Juri. Of your devotion. Eta zein da zure maite duta, June Romatet Ibarguren? Nire maite duta da, asteburu honetan azkenean eukiko detela bat artetxo bat eskapada txiki bat egiteko, ze azkenean,
edonork kirol bat praktikatzen duena badaki batez ere taldeko kirola baldin badia lehiatzen nahi den momentuan, asteburuak beti dituzula pendiente, edo larunbata edo igandea partidoekin, edo ez baldin bada bat besteak dauka, eta azkenean, asteburu hontan nik bukatu denboraldia eta nire bikoteak ere orain tartxetxo bat du hurrengo partidak baino lehen, eta azkenean eskapada txiki bat egiteko aukera izango dugu, eta hori den maite duta. Ze bolita. Give me a little tears of love. Give me a little full love. Eta ez izugu esan, baina gure lehenengo kolaboratzaia, eguneko lehenengo kolaboratzaia, Maria Romero Laspiur gure handa dagoeneko, eta berari ere eskatu beharko digu bere maite duta. Arratsaldeon, Maria. Arratsaldeon, ze moduz. Ondo, eta zu? Ondo, amen, bueltan. Bueltan, eta zer maite duzuzuk? Egia esan gaur prestok egarri dutela bai maite duta, batzutan etortzen nahi honan plan urduri, haber zein mentatzen duten, baina gaur prest egarri dut, justo gaur goizian erakurri dut egungari baten, artikulo bat, emakume bati buruz, eta iruditu jata oso polita. Pixkat nerekin paralelismo bat topatu dutelako, eta historioa iruditu zaidalako berezia eta polita aipatzeko gaur. Emakume hau, Pariseko emakume bada, Masami Charlotte Labolt deiturikoa, eta berak sortu dau Parisen, landetxe bat lorak sortzeko, sortzeko eta landatzeko. Eta, berak egiten zuen lan moda arloan Londresen eta Bienan, eta, pixkate bukatu zuen moda mundutik, topera arten plan estresa, eta, azkenean moda mundua oso polita dirudi kanpotikan, baina barnean zaudenean, pixkat igual agresiboagoa da, edo, da sektore bat nahiko estresa jasatzen duen, lanekoek jasatzen dute pilua estres, gaurko behar direlako gauzak eta sortu behar ditugulako diseinu berria denbora zuan, eta bera konturatu zen, igual ez zela beharrezkoa estres hori jasatzea horrelako gauza batengatik, hain materiala, eta azkenean gaudela pixkatu ditutan mundu hontan, dena, gaur egun gehien bat, denbora osoan gauzak sortu behar direla eta behar ditugula estimulu pila bat, ez? Eta, bera bukatu zuen pixkat esplotatu zeban, eta zen, alatu ingot guztiz, nire bizitza. Eta orduan, juntzan, pixkat, landatzeko eta nekazaritzako munduko ikasketak egitera mundutik zehar. Orduan, utzi zuen beran lana, eta lehengo Marrokozera juntzen, bertako proiektu batean lan egitera, gero Galesen egon zen, eta gero Japoniara juntzen, beran familia Japoniakoa da. Eta, bueltatu zen Parisera, eta sortu zuen, lorategi bat, lorak sortzeko landetxe bat moduan. Eta bertan landatzen ditu lora desberdinak, eta pixka saiatzen da era ekologikoan landatzen, era industrilean, eta holan, eta basaten du, berantzat beran bizitzan aldakean handi bat eman dela, azkenean orain, ez dakite, bizitela beste era guztiz desberdin batean, eta ez daukala desegon kortazu mentalik. Lehen igual lanean zegoenean, gora bera pila bat zitula, eta lan honekin lortuela berakin hobeto sentitzea, eta iruditu zait superpolita, zen niri pixkat antzerako zerbait gertatu zitzaidan, eta nik lorategi bat sortu nuen, baina beste era batera. Eta egia da zerbait terapeutikoa daukala lorak hasten ikusteak. Eta polita dela, eta askotan, hirietan eta herri handietan bizigarenok, pixkat bizigarela, eta ni sartzen nahi barnean, gauza hauetatik kanpo, ez dakigula gutxi, zelan sortzen diren lorak, eta zelan sortzen diren letxugak edo tomatiak, eta hori dana. Azkenean nik ontsi bertan landatu beharko baldin baneban zerbait, ez nebean jakingo zelan nazin. Orduan, nik uste berreskuratu behar ditugula ohitura hauek, eta poliki eraldatzu pixkat guzti hau. Eta, ez dakit hori oso polita iruditu zaidala, eta gero, honekin bat, maite dutez bat, ikusi dudala gaur pila bat sareetan,
zelan moda industriak sortzen dituen, bueno, da moda industriarik ia kutsakorrena, munduko industriarik kutsakorrena, eta irakurtzen nuen Shein, ez dakitera ezagutzen dut, zuten Shein marka, da, bueno, marka txinatarra uste dut, dela. Ba, egunean 10.000 edo horrela, iruditu zait, zerbait, en plan, ezin dudela sinistu 10.000 produktu sortzen ditula, desberdin sortzen ditula. Wow. Berango egunean, eta, bueno, nahi sartu inoiz berango egunera, baina ikus didete zareetan, sartzen baldin bazara berango egunera, daudela, milioika produktu. Orduan, ez dela egonkorra horrelako zerbait. Ez ditugu behar hainbeste gauza, ez ditugu behar 10.000 diseinu berri egunean. Ez da beharrezkoa, eta baloratu behar dugula pixkat beste era batera gauzak. Eta bueno, gero, honekin bat, nire gaia bai pixkat honekin etorriko da. Ze politia, Maria. Bila da gustatzen zaitzure maite dut, eskerrik asko historia bekarte batik gurera. Nere maite duta inspiratu duzu, Maria. Emakume horren historia asko gustatu zait eta konturatu naiz, gaurko egunez, emakume garrantzitsu bat jaio zela, eta berari eskainiko dio nere maite duta. Gaurko egunez jaio zen Luz Zalduegi. Maiabian, 1914 Bizkaitar albaitari bat izan zen, are gehiago izan zen albaitaritza ikasketak egin zituen lehenengo Euskal Herriko emakumea. Eta estatu espainiarrari begira jartzen balin bagara, 3. Hau da, benetan aitzindaria izan zen, animaliak maite zituen Luz Zalduegik, eta zoragarria iruditzen zait, horrelako historia bitxiak topatzea noiz behinka liburuetan edo interneten bertan, Wikipedian adibidez, eta aizu ez dut pentsatu ere egin nahi nolakoa izango zen bere ikasketa garaiura, ez da? Emakume bakarra, lehenengo emakumea lortzen duena albaitaritza ikasketak egitea, lortzen duzu ikasketak burutzea eta gero lortu beharko duzu aintzat hartzea jendeak eta esatea bai egia da, albaiteri ona da, ez dugu gizon bat behar gure animaliak zaintzeko egin dezake hori Luz Zalduegik eta begira. Historio hori nik gaur arte enuen ezagutzen eta gaur deskurritu danean asko gustatu zait eta berari eskaini nahi nion maite duta. Baina ara hemen txatean maite duta daukagula. Axuri beltzak dio arratsaldeon eta aspaldiko zorionak 589, hau da meritoa hau. Nik ere maite dut horrelako saio ederrak izatea euskaraz, euskaratik eta Euskal Herritik egina. Besarka da bana. Besarkada eta musu asko zuretzako, Axuri beltza, aspaldian etzara hemen gure txatetik pasa eta herri eta egin behar genizun, baina hain politia izan da zure maite duta, barkatuta zaude. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Baina aipatu dugu, ekainak baduela lehenengoa eta horrek jartzen gaituela nahita ez udarari begira, naiz eta oraintxe bertan, ez dakit Euskal Herriko beste txokoetan zer eguraldi edukiko duzen, baina Tolosan pixka bat lainotuta dago eguna eta jendea ikusten dut beltzamotzekin, tirantedun kamisetekin, baina ez dakit oso uda giroa dagoen,
Hala ere, gu dagoeneko, arimaz, izpirituz, dagoeneko udaran gaude. Bai, etzen eskak. Bai, uski. Bai, a ber, Tolosan Donosti baino guraldi hobia itzen dago aurre, osea, ni etorri nahi Hemen goxoago dago, ezta? Bai, eta Donostin fresko zegoen, baina hemen bero... Uste beti hemen izaten duzuela hola klima berezi bat, Tolosan. Bai, mikroklima bat. Badago. Neguan hotzagoa ere izaten da, esango nuke? Eta udan edo parte honetan berexio. Bai, bueno, beti pasatzen da, ez? Barruko herrietan beti kostan baino bero gehiago egiten duela, ez? Beroa geratzen da hor pixkat mendien artean, edo bai. Hori da. Baina hala ere... Enbidia mandesta, Ze ni atera nahi etxetikan nahiko fresko, jertziakin da, luna jona, eta derrepende, baina beru baitzen da. Hala ere, nahiko fresko, Maria, etorri zara, zu bai udararen erakusle nagusi gisa, horiz jantzita, belarritako horiak... Bai, horia da nire udaberriko kolorea. Osea, egia esan gauza pilua ditu dela horiak. Eta da kolore bat, gehienetan jenderik kosta bitxa jakona. Egia da. Dalaka pixkat, ez dakit arriesgagoa moduan. Berdea eta horia izaten dira kolore batzuk. Bueno, berdea bai, depende ze berde, Osea, badauz berde batzuk eta berde forteagoa direnak, bai igual zailagoa direla, edo pistatxoak edo horrelako koloreak jendari gehiago kostatzen jakoz. Horia da kolore super zaila. Nik askotan diseinuak egiten ditu dela horian, jende askorentzat da kolore bat ez duela imaginatzen beran buruan, osea, ez duela inoiz erosten, baina beste batzuei, niri moduan, iruditzen jaku kolore bat, ez dakit, niretako da txuria moduan ia. Bai, osea, argitasuna ematen dezta, osea, naiz eta txuria ego, pues, pixkateare alaitasuna ematen dezta arpegira, eta, ez dakit, holan, pixkate uda giroa edo udaberri giroarekin bat, asko gurtzen jatan kolore bat da. Egia da, hasi garela ikusten jendea askoz koloretsuago jantzen. Kalean ikusten ditugula, ez? Koloredun kamisetak, soinekoak, eta... Bai? Bai, eske aurten gainera maiatzean ez du eguraldi oso ona egin, hemen, ez? Azkenean euria, euria ez, baina, holan ez da egon bat soinekoa ipini dezutena. Bueno, nik behintzat ez. Igual Tolosan bero gehiago indago. Nik aitortu bara izat, ni naiz pertsona bat, egiten ditu aurreko gunean, baino 2 gradu gehiago, eta ia esaten dut, begira, sandaliak, edo ara begira soinekoa, eta nik soinekoa jantzi dut hilabete honetan, ez izut gezurrik esango. Nik ere bai. Bai, nik uste egontzela hori, egun bat esan una, bero gehiago egiten du, sandaliak atera behar ditut. Nik pare bat egun. Baina gero berriro bera. Eta gero berriro txaketagin. Eta horra hartzua izaten da, egiten baduzu armairu aldaketa deritzon hori, ze jendeak batzuk egiten dute, ez? Neguko arropa kutxetan edo sartu eta ganbarara eraman, edo garajean izkutatu, edo beste armairu batean sartu, egiten duzu ezuek armairu aldaketa? Nik justo ineban atzo. Orza atzo zan neban, venga, ematen doia eguraldi hobia ingo dagoela Mercedes bai. Eta orduan ineban aldaketa semia aldaketa, ze eukitzen dut dana kajetan sartuta, eta orduan jumian nahi pixkanak ateratzen garbitzen, porque geratzen da pixkat armario usaina, orduan pumiazara pixkat garbitzen edo bai, lavadora motzak ipintzen, holan usainak entzeko, eta dena aldatzeko. Eta ja, neguko erropa guztia berriro, bueltan kaja horietara. Eta niri kriston guztua ematen dezta, zen niri udako erropa askoz begi gustatzen jata negukoa baino. Ez dakitzuei. Niri gustatzen zait, udaberriko eta udazkeneko arropa. Udakoa ez? Bueno, udaberriko eta udakoa, entretiempo. Ez da berdina, niri entretiempo gustatzen zait. Niri gustatzen zait, txaketa jartzeko aukera dagoenean, edo galtzaluzeak, edo pixka bat egin ditzakezunean horrelako, ez dakit, outfitak. Zeudaran egia da, iruditzen zaidala, soineko bat jartzen duzu eta listo, ez? Soinekoa da zure outfita. Baina askoz bebeto. Ez tozu pentsau bihar konjunto guztia. Bai, eta hemen txaketa eraman behar duzu. Ez? Txaketa gabeko egun asko hemen, Euskal Herrian ez da gitu. Bueno, azkenengo urteetan pixka gehiago. Baina, bazpare gauerako ez? Nik eske beti bero dakat, orduan askotan, eramatekotan, inguruko herriren batera baldin mani joak kotxean uzten dut bada ez badare, baino herrian antera baldin badentzat. Ez de txaketarekin normalean bai. Ni txaketa eta fularra eta gana. Ni beti dakatotza. Ez bada beti eramaten doze, porque kriston ontza paratzen du beti. Baina, eta bereziki kostalian beti beti jaizten da temperatura gabian, orduan, bia da zuzolako erropak.
Osa, bia dozu txaketita bat, eta bia dozu jertzei bat, eta bia dozu fular bat. Behar dituzu, baina agian etxean dauzkazu eta ez da beharrezkoa erostea freskatzen hasten den bakoitzean. Jendeak uste duela, uda dator, erosi egin behar dut soineko berri bat, edo bainu jantzi berri bat, edo 3 bainu jantzi, edo 17 bainu jantzi, edo 10.000 xeinen bezala. Hori da, bai, jende asko ja, azten da gura liona, eta azten da, venga, biadot, ez dakizer. Edo soineko bat, edo txaketa bat, edo biadogu, benetan. Osa, lehenengo, nik uste dut beharrezkoa dela, armarioko erropa guztia ateratzea, osa, aldaketa egitea, eta ikustia zedakagun, zen, neri askotan, astutzen jataz gauzak. Osa, astutzen jataz, aurreko urtean erozin eban gona, edo aurreko urtean erozin eban kamiseta, edo bikinia, edo, ez? Askotan astutzen jakust. Bai, eta zuzenen esategoa, hau da, soineko berri bat ez da zer pasako soineko bat eta gero ateratzen hastentzea, eta dituzu beste 8 soineko, eta gitzen bat galtza motz, eta... Eta errepente dakazuz erropa batzuk, ez dituzunak erabili denboralditan. Ateratzen dituzuna, berriro sartzen dituzunak, ez eta dauzenak hor pixkan kolokan. Eta azkenean, bai, pena bada, gauza bai, ateran bia dira. Osa, edo... kontenedore hauetara sartu en plan erropa, bertziklatzeko edo jendeari emateko, azkenean jende asko behar du erropa eta ez dauka. Orduan, erabiltzen ez ditugun erropa hauek ematea da honena, eta pixka dakaguz bildurrak materialtasun hori emateko, ez dakit, gauza materialak lagatzeko edo botatzeko edo, ez? Ematen digu, en plan, baina igual behar dut bi urte barro edo, igual de repente bi urte barro moda baldatzen da, eta de repente hau enkajatzen desta perfectamente, ez. Lau denboralditan ez baldin badituzu erabili, rarua izango esan, bihar izatea hori. Beraz, gure gaurko iasi gara gomendioen zerrenda egiten. Lehenengoa, egin erosketa zure armairuan. Begiratu, zer daukazun etxean, zer erosten, hasia horretik. Bigarrena, bota egin behar balin baduzu ze ez duzu gehiago erabiliko etxean daukazuna, hortxe daude donaziorako kutxak, hortxe daude aukerak, beraz, ez baduzu erabili, donatu, mesedez, zen horbaitek eskertuko du. Eta hirugarrena, zeintzen hirugarrena, lau denboralditan ez balin baduzu erabili, jakin dezazun. Lau denboraldi asko irutzen zain, nerean igual 6 denboralditako erabiliztudan arropare gongoa, baina nik entzun izan dut jendeari behin urte baten erabilizpauzu, jesta. Ez, lau denboraldi, ez da asko, lau urte? Igual izan alda urte bat, ez duzula erabili, Baina lau denboraldi ez dira lau urte. Baina lau udako denboraldi, ez? Bueno, segun eta... Neri nintzen bai. Lau udaratan erabili. Hori da, lau udaratan erabili gabeko. Nik pilua ditxute. Nik ere bai, ni okerrana naiz, Nire gurasuen etxean dagate ropa, esatutena, segaitzi jarraitzen dagoeneka, hemen. Osa, nera mak ez dagoelako bota, baina egunen baten jumiaren ni bertara, eta esatutena, osa, hau ez dago erabiliko inorrek. Igual 8 urten nekaneko erropa, gairatzen da, ondi gana. Nik egia esan olako arropa gordetzen detrasteruan, baten bat, ola txikitako edo ezain txikitakoa, gaztetakoa oroitzapenak kartzizkidalako. Hombre, bai, kristona. Baina ez dugu esaten dena bota edo eman behar duzunik, zerbait gorde dezakezu. Ez daukana zentzua da, ez dakitzuk 25 urte eduki eta 14 urte zenitueneko look guztiak gordetzea. Hori ez. Eta beste ideia bada, erabiltzen ez dituzun gauzak bai, familiako norbaiteri ematea, edo laguneri ematea, olako merkadillo bat sortzea etxeren baten, eta bakoitza beran etxeko erabiltzen ez dituen erropak eramatea, ze igual norbaitek behar du, eta aldaketak, oza, erropa aldaketak inan dira lagunen artean, ere? Bai, trukeak. Bai, eta egia da esan dugula, ez dela ez joateko zuzenean erostera, baina ez dugu inore epaitu nahi, ze askotan egia da behar ditugula gauza berriak, hau da, agian argaldu edo loditu egin zara eta behar duzu, ez dakit galtza handiagoak behar dituzu, eta orduan, bai, erostera joan beharko zara. Hori gartzen da gainera denboraldietan, ze pasatzen dira hilabete batzuk, eta hor gertatu alda, derrepente ez jatzu zuela sartzen fraka. Hori da, eta orduan, berriak behar dituzu, baina berriak erosteko horretan, hau da, zuretzako berriak izan daitezke, baina ez dute zertan izan atzo jositakoak, hau da, bigarren eskukoak izan daitezke. Bai, nik uste dut, lehenengo puntua izango zala, biadot, ez dakit, soineko bat, edo fraka bat, edo txaketa bat, aurreko txaketa ja dago, demoraldi pila bat erabilita, eta daukat super apurtuta.
Bai, pasatzen dira, azkenean erabiltzen ditugun gauzak, azkenean puskatu egiten dira, erabilpenarekin. Orduan, bigarren eskuko erropak aukera ematen digute bertan erosteko, eta horrela da berrerabiltzea sortuta dagoen zerbait, ez? Eta egia da, gero eta denda gehiago daudela bigarren eskuko erropekin. Adibidez, Bilbon daukagu Pura Madre denda, Aldezarrean dagona, eta, berak bigarren eskuko erropaz aparte, saltzaz aparte, bebai egiten duena da batzutan eraldatu, erropa hori. Eta berrerabiltzen sortuta dauden prendak edo erropak, erropa berriak sortzeko. Hori gero eta gehiago eramaten den tendentzia bada, eta oso politaz azkenean hori pixkat da jasangarritasunaren barruan bersortzea, ez? Kopera dendak daude toki askotan, ez dakit Tolosan ere badaukazuten. Kopera ez daukagu. Baina, herri eta hiri gehienetan badagoia kopera eta alako dendak, non topatzen ditugun era desberdinetako arropak, eta azkenean beharrezkoak lortzeko segurazki topatu dezakegun tokia dira. Holan berezik bai, Donostian bai, beste denda, bigarren eskuko denda bat ireki da, Bedford Street deitzen da, eta, beran sortzaia Londresen bizi zen moda arloan lanean, pixkako koteraino, deno moduan pixkako koteraino bukatu zen, eta Donostira etorri zen, kasualidades gainera, beren izena, da nire izen berdina, Maria Romero ditzen da. Ara? Kasualidade, bai, justo erakusketa batean, biak parte hartzen genuen gauzatxo baten, eta kasualidades, biak izen berdina dekin da horregaitik ezagutu genuen elkar, ez? Eta, berak saltzen ditu bigarren eskuko erropak, baina markako erropak dira. Azkenean, kalitatezko, adibidez, Sandro, horrelako, Levi's eta marka garrantzitsuetako holan arropak saltzen ditu, bigarren aukera bat ematez. Eta baditu bai soineko pila bat, adibidez, eskontza baterako. Ara? Eskontza baterako, egia da, gero eta moda gehiago, modan jarri dela bai alokatzea erropak, azkenean egun baterako erabiltzen ditugun soinekoak, ez duelako pena merezi erostea bat, gero ez erabiltzeko inoiz gehiago. Orduan, badago aukera alokatzeko olako soinekoak, eta baita, bigarren eskuko soinekoak erosteko aukera, azkenean, eskontza garantzitsu bat baldin badakazu, eta nahi baldin badozu olako soineko berezik batekin jun, bertan topatu aldituzu soinekoak kalitatezkoak, eta presio murriztuagoarekin, bigarren eskukoa direlako. Beraz, Bilbon Pura Madre, eta Donostian Bedford Street. Hori da. Gero, Iruñan dakago adibidez Caramelo Vintage, dala, bebai pixkate, ez dakit lan esango nuken, erropa, bigarren esku erroparen kutsua daukan denda bat, azkenean, hasiera baten eta generalki bigarren eskuko dendek saltzen dituzte asko Levi's bakeroak, txaketa holan Amerikar beisbol eta horrelako estiloko txaketak, pixka da prototipo bat ez bigarren eskuko erroparena. Zuk pentsatzen duzunean, bigarren eskuko denda bat, burura etortzen zaizun irudia da, denda honen irudia, Caramelo Vintagen irudia. Caramelo Vintageek horrek gauza horiek ditu, eta Iruñan dago da ibidez. Gero, Biarritzan antzekoa den beste denda dago, bebai, Faded Vintage, eta bertan bebai, tipo Caramelo Vintage antzeko bigarren eskuko erropa tipikoak topatu dezakeguz. Eta gero brokanteak daude Frantzian, Ipar Euskal Herrian, pila bat egiten dira asteburuetan, eta niri asko gustatzen zaidan bat da Ahetzeko merkatua, bertan bigarren eskuko altzairuak eta erropak topatu dezakegunak, eta postu desberdinak egoten dira adibidez erroparenak, eta nik gauza desente erosi ditut. Eta hau noiz izaten da? Hau izaten da, hilabeteko 3. igandean, Ahetze herrian. Dago justu Getari eta Bidart arteko, barnek aldean. Hemendikan ordu erdi gutxi gora bera. Joan barko dugun nien inoiz izan Ahetzeko brokante. Ez, oso polita da, eta gero giroa bai, igandetako giroa oso lan polita, gero bertan egite dituzte taloak eta bokatak ere zerbait pikatzeko. Orduan, merezi du pixkate egun horretan gerturatzea goizean, eta gero ondartzara Getarira edo Bidartera eta bazkaltzera joatea, adibidez. Et son regard de sirène
eta denda eta aetzeko brokante ez gain, badaude aukera gehiago. Gehiago, ze udan ere, pila bat egiten dira merkatuak, artizauen merkatuak ere, guraldi honarekin pixkate bueltatzen dira, ez, jabonetan ematen dira azkenengoak, eta gero nik uste dut udaberri udara arte, pixka paroia goten dela, azkenean eguraldiaren gati, ez da oso egonkorra izaten, eta aprobetxatzeko eguraldi ona bueltatzen dira. Eta, dinagun taldekoek, nomadan gaitun azoka ibiltaria egiten dute Euskal Herritik zehar, eta, aurten, Durangon egingo dute ekainak 11 igandea, hurrengo asteburuan da, beraien azoka nomada. Eta, leire, beraiek dira, dinagu taldeak dira emakume desberdinak sortutako erakunde bat, edo, taldetxo bat, beraiek sortzen dute merkatu guztiak eta antolatzen dute dena, egia da gozaba daila, azkenean hori, denak emakume da dira, eta denak sortzaileak, eta leire erekin, eule markako leire erekin hitz egiteko aukera daukago. Arratsaldeon, Leire. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ezingo dizut kaferik eskaini telefonoaren beste aldean zaudalako, baina... Ja, hori da. Beste baterako utziko dugu. Hori da, gordeko dugu, bai. Kaixo, Leire zelan? Ondo harrapatzen zaitxugu? Bai, ondo. Azkenengoa Tolosan izan zen, hemen egon gina gainera bebai azokari buruz hitz egiten, eta oraingoan Durangon da. Nola eta zergaitik aukeratu zen duten Durango urrengo geltokia moduan? Bai, nomada gaitun azokak daukon izaera da pixkat, Euskal Herri osoan mobitzeko azoka ibiltari bat moduan ezagutzen da, hasieratik. Eta, provintziz, herri jola hauntienetatik ibili gara gure azokak egiten, eta pixkat Bizkaira bueltatzen ikusten genuen Durangok potentzial handia zeukala olako azoka bat antolatzeko edo, eta besteri, eta gainera buruan genukon pixkat, ekoizle txikiekin gure gandola pixkat, hori ez, azoka ezberdin bat baita izatea edizio hau, eta Durango ekoizle txikiekin dabilen mugimendu batekin bat, azoka hau antolatzeko leku egokia zela pentsau gendolako. Bai? Ze ondo. Eta, gutxi gora bera zelan egiten dezute, zuen dinamika, hainbeste zarete taldean, azkenean dinamika zelan antelatzeko ekitaldi guztiak eta hori horrelakoak, zelakoa izaten da, ez? Azkenean bakoitzak eguko du beran zeregina edo zelan antolatzen zarete zuen artean? Bai, momentuz dinagun kolektibo moduan, lantalde motorea edo, txikia oranjik, 4 bat pertsona ibiltzen gara pixkat dana antolatzen, edo pixkat, nola esan, ardura ondinak edo mugitzen, eta bestak izaten dira, gehiago, partaideak, ez? Azkenean sortzaileekin saretzea, eta gure artean alduntzea da helburua, baina, momentuz, ardura ondinak eta azokanak, mugatu izaten dira, eta pertsona zehatz batzuk eramaten da, bez? Eta kasu honetan, baita, ekoizleekin batu garen ez, ekoizleek baita, beste ardura txiki batzuk hartu da, hola iten dugu, ez? Bakoitzak dauka igual bere papera ja, igual bat diseinuan dago bea, bestea sare sozialekin moldatzen dago beto, eta ikusi dugu, nor moldatzen da zeinetan dago beto, eta bakoitzak paper bat hartu dugu automatikoki, eta dinamika hori jarraitzen dugu azoka antolatzen dugu bakoitzan. Ze ondo, eta ekoizleena, klaro, hori nobedadia da, orduan, ekoizleen talde bat egin dezute, edo ekoizla jundira bertan apuntatzen bai parte hartzeko, zelan, dena izan da, ez dakit, pixkat erdi eta erdi, nola izan da, pixkat, kontatzeko zerbait derria da. Bai, azkenean, gu nomada gaitun moduan, nahi gendun Durango antolatzea sokau, eta, ni kasualidadez, urretako anaz, ondoan dagoen herria, eta, nik banekin, Durangaldeko ekoizle txikiak nahiko, banabiltzala, beraien artean mugimendu potente bat saretzen, eta pixkat, Durangaldeko jendeak lehengo sektoreko kontsumo zuzen hori itea bultzaten, orduan zebilela elkarte bat, mugimenduan, ez? Eta ala soloko nekazali elkartea. Orduan, pentsat genuen dinagutik, azken baten,
solokokin jartzen magara kontaktuan, eta kontatzen magatu, noma gaitu bat zer dan, eskinen igual ekoizle txikiak baita, animauko dira, gurekin batera, ez? Beraiek antolatzea ekoizleen zatia, sortzaiena, eta gero elkartzea. Orduan solokoko emakumekin, zekaro soloko nekazal elkartea, gizonezko eta emakume osatutako elkartea bada, eta elkartu ginen emakumekin, kontau duten gure historia guztia, eta asko guztakien ideia, eta orduan, azkenen hasiera baten, pentsau genuen, ekoizle txikiak izatea gonbidapenen bidez. Baina gero ikusi genuen, azkenan irikikoa genuen, Euskal Herriko, urrutia holko ekoizle txikien gana baita iritsiko zala proposamena, eta orduan irikin genuen, eta jendea apuntatu zen, sortzaiak apuntatu nian moduan, ekoizleak baita apuntatu zian, bai. Ze ondo, ze polita historioa, eta polita Euskal Herritik banatzeko bai, ez? Urrengo ekintzetan edo urrengo azoketarako bai pentsauta. Hori da. Ze produktu, ze eratako produktuak topatu halko ditugu merkatuan, ez? Osea, egongo dira ekoizleak, baita artizauak, ze gauza sortzen dituzte hauek? Egia esan, igual gaizki hau nik esatea antolatzietarako bandatzlako, baina ziurtatu izango da azoka bat, denetik aurkitu halko duguna, eta deneri gainera kalidade oso altukoa. Osea, sortzaien ataletik aurkitalko ditugu bitxiak, arropak, umentzako gauzak, ceramika, kosmetika, pizkat denetik. Azkenan egunero okutasunen behar dugu zen gauzen, parte handi bat aurkitu halko dugu. Eta gero, ekoizleen aldetik, gure egunero tasun hortan jaten ditugun elikagaien, parte handi bat, gazta, jogurrak, gozoak, ogiak, barazkiak, kontxerbak, mermeladak, denetik egia esan, bai. Ze ondo, que armario aldaketarako ere topatuko dituzte gauzak azokan, eta baita asteko erosketa egiteko produktua. Bai, guztiz. Ze ondo. Bai, karroakin etorri barko da azokara. Oso ondo, hori, gero, informazio guztia topatzeko, gure entzuleentzat nun topatu halko dituzte, hori, nun dago linka edo nun topatu aldute informazio guztia azokagunerako? Gu normalan, gure zare sozialetan oso aktiboak izaten gara, azoka baten aurretik, bitzen akulako gaur egun bitarteko potente badala jendean gara ikisteko, orduan nahiko aktiboak izaten gara, eta nahiko txapa deiendu baten, no? Orduan adidez, batez bere, Instagram baten, adidez, dinagu.kolektiboa jarraituta, bertan enteratu algara, guztia, ez? Eta pixkat, gainera egunero juten gara, gauza berriak eta eske egiten, sortzaiek baita etiketatzen gaituzte, orduan beraien lana egunero zer dabiltzen gauza berriak sortzen eta azokan zer egongo da, pixkat, ez? Ideia bat inda juteko azokara, sareetan jarraituta enteratuko gara guztiataz, bai. Ze ondo, nik uste dut primera jongo dela. Beti juten dira primeran merkatu guztia. Nik uste dut jende asko urreratzen dela eta jende asko azkenean zaren sozialetatik eta ezagutzen zaituztela. Eta espero dut Durangon bai jende asko gerturatzea, nik uste dut ingoa gainera izango dela oso berezia eta polita. Nik uste bai. Eskerrik asko Leire eta esan bezala urrengo kafea aurrez aurre. Hori da, gordeta galditzen da. Urren arte. Eskerrik asko. Beraz, aipatu ditugu Maria gomendio ugari, aipatu ditugu bigarren eskuko dendak, aipatu ditugu brokanteak, aipatu ditugu Durangon ekainaren 11an egingo den Dinagu kolektiboaren azoka. Orain erostea falta da, hori da. Aukeratu egin behar, zaiena hori izaten da? Hori da, aukera asko daude, eta gero herriko denda gaude, beti gauza pila batekin eta gerturatu algarenak ikusteko daukaten materiala eta normalean kalitatezko materiala izaten dela, denda txikitan daukaten materiala, erropak eta barruko erropak eta bainu jantziak eta betaurrekoak, ez? Herriko optiketan, eta animatzen zaituztet, pixkate bertako ikustera internetetik erostea, baino lehen internetetik erostea oso praktikoa da, eta badakigu daudela marka txikiak ere gaur egun internet bidez saltzen duten
dutenak, ez daukatalako salmenta puntu bat, edo beran salmenta puntua dagoela toki bat, daukelako adibidez Bilbon eta guk nahi dugu Donostiatik erosi, praktikoa delako. Baina, bueno, hori, herriko dendak, apoiatu inbiadiela, eta... Esan duzu gauza... Beti esaten dugu, Baina, beti esaten dugu, eta behin eta berriz esango dugu, eta gauza garrantzitsu bat aipatu duzu, udarara begira, eguzkitako betaurrekoak begiekin kontuan dizibili behar da. Bai. Hori kalitatezkoa erosi behar da, mesedez. Ez erosi 20 euroko betaurrekoak, mesedez. Edo, Sheineko edo Zarako betaurrekoak, ez? Osa, optikora batera jun, eta gainera, gaur egun montura ekonomikoa daude, osa, prezio guztietako betaurrekoa daude, eta merezi du hori zaintzea. Eta modernoak. Eta modernoak. Agian, duela urte batzuk, esaten zenuen, begira, badakit txarrak direla, edo ez direla optikakoak, baina nik betaurreko bereziagoak nahi ditut, eta optikara joaten bali manaiz, daude beltza karratuak, eta karei borobilak, eta besterik ez, baina orain optiketan denetarik topatu dezakegu. Hori da, eta gainera daude optika pila bat, eta era desberdinetako estiloak dituztenak. Takit, orduan, gerturatu, probatu, hori bai, probatu, azkenean aukera eukita probatzeko betaurreko batzuk, hori, niri adibidez, partzegata dakaten sudurrakin probatu inbiadituna. Bai, zapatak, eta bai betaurrekoak, mesedez kalitatezkoak erosi, eta probatu. Eta hori, eta bertako diseinatzaileen gauzatxoak bai, ezagutzeko, beti sare sozialak eta merkatuak oso hor daudela. Eskerrik asko Maria Romero Laspiur, egin dituzun gomendioen multzo honengatik, eta guk jaramon egingo dizugu, eta nik ahetzeko brokante hori apuntatuko dut dagoeneko, irugarren igandean, ez da? Oso plan hona da, benetan. Irugarren igandea, egutegian jarriko dut, eta ara joango naiz, eta beste baten esango dizut, ea zer moduz. Ni ere zurekin joango naiz egun Marian, listo. Bai. Perfecto, plan egingo dugu. Ze ondo, neskak. Begira ze ondo. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko zuei. Animo, eta jarraitu dugu dezazula horiz jantzten, ze alaitu egin gaituzu, Zizut gezurrik esango, atetik sartu zarenean horiz jantzita, hemen giro aldatu da, irratxai honetan. Eskerrik asko, bai, etorriko nahi horiz edo, ez dakit urrangoan, bi aste barru, pentsa inbiako dut aufita. Animatzeko, bai. Noiz, toko zer den, onaino ekarri nauena. Ez dut, inoiz, atzen, duko nor zen, hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten xokoetan, denetatik ikusten hazia. Okeratu ahal izango bano xutia. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Bagoa zarratxaldeko 5etara eta badakizu horrek zer esan nahi duen azken ordua ezagutu behar dugula, naiz irratiko estudio zentraletara egingo dugu jauzi, han bai dago Egoi Belategi. Joan edukiko ditugu eta Gasteizagoa zuzenean ertzaintzaren baitan sortutako delako mugimendu ez sindikalak protesta egin duelako gaur Gasteizen Eusko Legebiltzarretik gertu dagoen tranbia linea blokeatuz. Segurtasun sailarekin zuzenean negoziatzeko aldarrikatu dute euren lan baldintzako betzeko. Ehunka ertzain bildu dira beraz Gasteizko parlamentuaren aurrean osoko bilkura egiten ari zirela, hitzarmen arautzaile duinik gabe ez dago turrik 12 urte hitzarmenik gabe zioen pankarta baten atzean. Elkarretaratzean entzun ongi Josu Erkoreka segurtasun sailburuaren dimisio eskatu dute eta tranbiaren bidea moztera ere heldu dira. Mugimendu sozial edo sindikatuek egiten dituzten protestetan ez bezala, bertan lanean zeuden ertzainek ez diete alde egiteko eskatu, ez da esku hartu ere kontrakoa.
txalotu diete. Bestalde eta Araban jarraituz, bertako fiskaltzak oharra kaleratu du Maialen Mazonen hilketa matxistaren ondoren. Gomendioa zabaldu die segurtasun indarrei naiz eta emakumeak borondate zurruntze agirua duenarekin egote erabaki, horren gainetik ere atxilotzeko gizonezkoa. Maialen Mazonen kasuan urruntze agindua edukiarren bikotekidearekin zegoelako. Ertzaintza berarekin birritan jarri zen harremanetan eta poliziaren bertsioaren arabera agindu judizialak agindu berarekin borondate zegoen. Hori dela eta ertzaintzak ez zuen neurririk hartu. Hala justifikatu zuen astearen hasieran Josu Erkoreka segurtasun sailburuak. Bada orain ikusita zer gertatu den fiskaltzak borondatezkoa bada ere urruntze agindua urratzen duena atxilotzeko gomendatu du protokoloz. Beraletik Lakuako gobernuko segurtasun sailak indarkeria matxistari aurre egiteko unitatea indartzeko asmoa agertu du. Arratsaldeko 6etan sakonduko dugonetan, baina aurreratzen dizuegu labek arrazekeriaren aurkako idazkaritza bat sortu duela pertsona migratuei eta arrazelizatuei tresnak eskaintzea helburu duena sindikatua arrazakeriaren aurkako eredu baterantz jartzearekin batera. Eta baita ere iragarpen bat Gladys del Estal ekologista omenduko dutelako larun bat honetan bere heriotzaren 54. urteurrenean. Eguzki talde ekologistak eta Gladys gogoan kolektiboak Gladys del Estal ekintzailearen heriotzaren urteurrenean omenaldi antolatu dute ohi den bezala. Urteurrena ekainaren 3 larun batean denez egunean bertan ospatuko dute Gladys Enea parkean. Gogora ekarriko dugu Gladys del Estal duela 54 urte hil zutela Tuteran energia nuklearraren aurkako protesta batean. Arratsaldeko 5:02 minutu errepidetan jakin berri dugu ibilgailu baten matxura eman dela Nazional 637 errepidean Barakaldon eta Kantabriarako norantzan puntu horretan herri bat itxita une honetan eta dagoeneko 4 kilometrotako autopilaketak osatu direla ohartarazi du trafiko zuzendaritzak. Hauxe dena momentuz konexioa berriz ere bigarren kafeari eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Baletegi, guk aurrera jarraitu behar dugu tutorial bat egin behar dugulako, ze ikusi dugu sareetan oso gaizki zabiltzatela. Gelditu makinak. Korrontearen aurka joateak energia asko eskatzen du. Pentsa, marea bizixiagoetan geldirik mantentzea bera zaixamarra suertatzen bada. Gizakiaren ezaugarria da ordea, ingurua bere probetxurako baliatzea, eta nola ez, korronteak indarra badu, egongo da moduren bat energia hori transformatzeko. Gelditu makinak barku egin eta itsasora goaz. Alain Ulazia EHUko irakasle eta eolo ikerketa taldeko kidearekin itsas energiak aztertuko ditugu eta kontatuko digu ikerketak zertan diren, teknologiaren nondik norakoak eta baita Euskal Kostaldeko zenbait adibideren berri eman ere. Ohikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat bidaltzea hortik bi egunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpon agonean. Ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, Zuen eskak badakizu ez ozketa berri badaukagula? Kontatu. Kafe bat, muxu bat, benetako begirada. Larun bat honetan, Bilbon izango dugu Faku Diaz. Eta bi sarrera bikoitz ditugu bertaratu nahi duzuen ontzat. Izateko neita behar dudan oro. Eta zer egin behar duzue bi sarrera bikoitz horiek lortzeko? Asmatu beharko duzue audio honetan Faku Diazek zergatik egiten duen oihu. Zer gertakarik harritzen du Faku hainbeste? Entzun. Y no estoy ahora en mi mejor momento, pero me comunican que sale ahora mismo el perro Sánchez en directo. ¡Ay, Dios! ¡Que no se vea al perro! A ver, ahora lo voy a conseguir. Aquí. Y trataré también de ser Aquí. muy claro.
Atención. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey. ¡Adiós, elecciones! He comunicado al jefe del Estado ¡Adiós! la decisión de convocar un Consejo de Ministros ¡Adiós! esta misma tarde para disolver las Cortes ¡Adiós! y proceder a la convocatoria de las elecciones generales. ¡Me cago en la uso puta! de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. Horixe, Faku Diaz aztoratu egin zen, Faku Diaz buiaka hasi zen, eta uste dut Faku Diaz pixka eta sarretu egin zela albistearekin. Eta zuek esan beharko diguzue zein den albiste hori. A ber, ezin da errazagoa izan aipatu du audioan, beraz badakizue erantzuna. Orduan bidali, mesedez, WhatsApp mezu bat, 644-632-944 zenbakira, eta asmatzaile denen artean zozkatu egingo ditugu sarrerak, sarrera bikoitz, larun batean Faku Diaz ikusteko. Noiz bihurtu da baitasuna tabu ezeak eramaten dituen hitz horietan noiz bihurtu da. Parte hartzeko epea ostiralean ordu batean, eguerdiko ordu batean amaituko da, beraz, badakizue oso erresa da, oparitu egiten dizkizuegu sarrerak, hau ez da lehiaketa bat, hau ez da ezer. Faku Diazek zergatik egiten dugu oihu, zer karritu du hainbeste Faku Diaz. Baina guk aurrera egin behar dugu eta Instagram eta TikToken munduan murgilduko gara. C'est étrange. Je ne sais pas ce qui m'arrive ce soir. Je te regarde comme pour la première fois. Encore des mots, toujours des mots, les mêmes mots. Je ne sais plus comment te dire. Rien que des mots. Mais tu es cette belle histoire d'amour que je ne cesserai jamais de Des mots lire. faciles, des mots fragiles, c'était trop beau. Tu es d'hier et de demain. Oui, bien trop beau. De toujours ma seule vérité. Mais c'est fini, le temps des rêves. Les souvenirs se fanent aussi quand on les... Zinemagile ospetsu ugari daude munduan, nazioarteko jaialdietan sariak irabazten dituzte, euren pelikulen estreinaldietan aretoak bete egiten dira, eta aktorek beraiekin lan egitearekin amesten dute. Gehienek estilo propioa garatzen dute, eta batzuek muturrera eramaten dute nortasun zinematografiko hori. Horixe da Wes Andersonen kasua. Le vent et le parfum des roses. Moi, les mots tendres enrobés de douceur. Wes Andersonen edozein pelikularen fotograma ikusi ezkero berehala jakin dezakegu zein den zuzendaria, berehala jakin dezakegu berea dela pelikula hori. Zinemagile estatubatuarrak 1986an estreinatu zuen bere lehen filma, Bottle Rocket, eta ordutik ikusle ugari liluratu ditu bere arte bereizgarriarekin. Batzuei gustatuko zaizue, beste askori ez, baina ezin daukatu zinemagintzan bere aztarna utzi duela. Bere estiloa hain da antzemateko erraza, TikTok eta Instagram sare sozialetan modan jarri dela bere estilo hori imitatzea. Encore des mots, toujours des mots, les mêmes mots. Comme j'aimerais que tu me comprennes. Rien que des mots. Egun bat Donostian Wes Andersonen estiloan. Done jakue bidea Wes Andersonen pelikula bat izango balitz bezala. Edo Wes Andersonek zuzendutako amodio istorioa. Horrelako izenpean milaka eta milaka bideo labur sortu dituzte sareetako erabiltzaiek. Moda hau Ava Williamsek hasi zuen, Connecticutetik New Yorkerako trenbideia batean bideo bat argitaratu zuenean, zuzendari idiosinkrasikoaren antzera. Tu es pour moi la seule musique qui fait danser les étoiles sur les dunes. Caramel, bonbons et chocolat. Si tu n'existais pas déjà, je t'inventerais. Merci pas pour moi, mais tu peux bien les offrir à une autre. Williamsek elkarbanatutako 24 segundoko bideo laburrak ezaugarri berezi batzuk ditu. Andersonen estiloa ezagutzen duen edonork berehala ezagutu ditzakeenak. Batetik, Alexandre de Planten musika apetatxua, zehazki obituari izeneko pieza. Andersonek hau 2021ko The French Dispatch filmetik hartu zuen. Enkuadraketa simetrikoa dute irudiek eta kolore apalak besteak beste. Ikusi egingo dugu. Hementxe duzue Ava Williamsen bideoa.
moztu egin zaigu. Ba horixe da Williamsek egindako bideoa TikTokera igo zuen eta milioika ikustaldi ditu dagoeneko. Joera bat sortu zuen eta askok imitatu dute. Baina ez dugu ikusi egia esateko Euskal Txioherrian edo Euskal Instagram kontuetan horrelako gehiegirik. Beraz, gomendio batzuk eman aizkizuegu, zuek ere moda honetan parte hartu nahi zen ezkero. No, and her daddy has told her to go, but her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream. Bai, badakit askok pentsatuko duzuela, hazen olako txorakeria. Ordu gehiegi pasatzen ditugula sare sozialetan eta honek hori sustatzen duela. Edo horrelako erraunketan parte hartzea ez dela bat ere originala. Baina badakizu ezer, hainbeste moda arriskutsu ikusi ditugu sare sozialetan, sormena sustatzen duen moda batek serotonina mailak igo dizkigula. Musika inda alaia, irudiak haindira ederrak, bideoak oso dotoro geratzen direla. Eta nork daki agian horrelako bideoak egiten duen gaztetxo eta ez hain gaztetxoren bat, azkenean zinema zuzendari edo arte zuzendari bilakatu daiteke. Hala ere gauza batetaz hartu gara. Horrelako bideoak egiten dituzten askok ez dute sekula Wes Andersonen pelikularik ikusi. Beraz, esan bezala gomendio batzuk ematera gatoz. Oian aiune presaudete? Pres jakina. Goazen Andersonen filmografia aztertzera. Hemen doaz errepikatzen diren elementu batzuk. Hasteko protagonistak. Talentu handiko aktore taldeekin egiten du lana Wes Andersonek. Behin baino gehiagotan erabiltzen ditu aktore berdinak. Pentsa, lehen aipatutako Bottle Rocket filmean Owen Wilson agertzen da, eta behin eta berriz agertu da Andersonen filmetan 2021ko The French Dispatchen agertu arte. Bill Murray aktorearekin ere horrelako zerbait gertatzen da. Baina noski, guk ezingo ditugu Murray eta Owen Wilson kontratatu Instagramerako edo TikTokerako bideo bat egiteko. Gehiegizkoa izango litzateke. Beraz, beste elementu batzuetan oinarritu beharko gara. Bai, pelikulen egitura edo atalak. Sarritan, bere filmak kapituluetan zatitu egiten ditu. Andersonek ikuslei horrela historia aurkeztu nahi die pelikula eleberri bat bailitzan. Horregatik testua garrantzitsua izaten da. Lehenengo segunduetan gure bideoaren izenburua agertu beharko da. Eta letra tipo egokiena, Futura deiturikoa dela esan genezake. The Royal Tenenbaums pelikulan Futura Bold erabili zuen, ilargiko kartelaren istorioa. Baina zerbait dotoreagoa nahi baduzu agian, bideoan kontatu nahi duzuenak rollo erromantikoagoa badu aldibidez, tilda izeneko letra tipoa erabil dezakezue. Wes Andersonek bere 7. film luzean, Moonrise Kingdomen erabili zuen lehen aldiz. 1969an estreinatu eta Claude Chabrolek zuzendutako La Femme Infidèle, Frantziako New Wave film zahar baten letran oinarritu ziren tipografia hori sortzeko. Beraz, badakizue, Futura Bold edo tilda izeneko letratipoak erabili edo antzekoak ez balin badituzue, agian erabiltzen duzuen gaiuak ez dauzka, baino besteak bilatu eta listo. Hori lehenengo gomendioa eta bigarrena musika. Entzuten ari gara Wes Andersonen soinu banda, bere bizitzako soinu banda. Parole entzun dugu, David Bowieren Life on Mars entzun berri dugu, horiek bere pelikulatan agertu dira, eta gehiago entzungo ditugu, adibidez Moonrise Kingdomeko pelikula hau. Abesti hau, ez pelikula. Hirurogeiko eta 70ko hamarkadetako Europako rock eta pop abestiak aukeratu ditu Wes Andersonek. Rushmore pelikulan 1970ko Oh Yoko erabili zuen John Lennonena, edo Yves Montanen Rusan Vicent. 1978ko Nikoren bertsio eder bat erabili zuen The Royal Tenenbaums pelikulan, These Days. The French Dispatchen 1975ko Aline erabili zuen, Jarvis Cookerrena. Beraz, esan bezala, 60 eta 70ko hamarkadako musika erabiltzen du gehienetan.
Baina badakizu zer TikTokeko eta Instagrameko bideo hau egiteko abestia aukeratuta dagoeneko. Obituari izena du eta The French Dispatch pelikulakoa da. Beste elementu garrantzitsua, simetria. Hemen egiten dute akatxe askok. Andersonen filmetan kameraren tiroak estatikoak izan ohi dira. Ez beti egia da, baina gehienetan bai. Pertsonaiak eta objektuak zentralki kokatuta simetria eta zehaztasun matematikoaren zentzu areagotoa sortu nahi du gure zuzendari Kutxun honek. Baina garrantzitsuena agian kolore izango da. Bai, koloreak aukeratzeko hemen adibide batzuk The Grand Budapest hoteleko arroxa itzalia, hotela bera pelikulako pertsonairik handiena bihurtzen duena, Gwyneth Paltrowen Margot Tenenbaum pertsonaia definitzen duen ziape frantses berezia eta The Royal Tenenbaumen Moonrise Kingdomen Boy Scout vintage berdea. Horixek izan dira gure gomendioak Wes Andersonen TikTok eta Instagram bideoak egiteko. Guk aurrera jarraitu behar dugu, dantzari bat gonbidatu dugu eta gurera. Goazen. Nabari da ekaina dela oianak ekartzen dizkigun proposamen musikaletan maitasun amodio tristen abestietatik udara giroko abestietara igaro garelako Feel Free honekin. Dins el meu pit neix una llum, començo a volar, m'abraces i em dius... Eta udara denez, denok edukiko dituzue, eta ditugu plan gehiago egiteko gogo handiagoak, eta horregatik oianak astebururako hitzorduen zerrenda osatu dugu. Hoixe, bai, plan izugarri edo asko sortzen dira, ez, garai honetan, baina bueno, antzerkiak eta dantzak eta zirkoak eta horrelako ere jarraitzen dute, beraz, guk proposamen horiekin jarraituko dugu gurean. Bihar ostirala, ekainak 2, Altsasu ikusteko aukera izango da, Zumarragako Zelai Arizti aretoan atxaleko 8 eta 4 Beste antzerki proposamen batzuk, Lehendakari gaia, Tolosako Leidorren ikusgai egongo dena, berriro, atxaleko 8 bai, uste dut baietz? Egon ziren, Tolosako Leidorren. Horrek esan nahi du saltzen dutela, akaso? Egia, nire lagun batek esan zidan, bera joan zela, eta asko gustatu zitzaiola, beraz? Bai. Ba, akaso beste aukera bat eskaini diete, edo, bueno, Donostin uste dut adibez lauzpa bostegunez egon zirela, edo? Aizu, ba, zorionak zuaitz eta ikerri. Bai, eta beste bat, enaiz inoiz Dublinen egon, hauek Andoainen izango dira, Basteron 8 eta dantzari ere tartea egingo diogu. Dantza gaua ospatuko da Barakalduko antzokian atxaldeko 8 eta bertan dantza ikuskizun ezberdinak eskiniko dira, adibidez, La medida que nos ha de dividir, Ir, eta Lo que pasa mientras. Hauen inguruan aritu gara zehatzago bakoitzari buruz, beraz ez dugura sakonduko, baino dantzaz gozatzeko 3 pieza motz. Fam, beste dantza ikuskizun bat Gasteizen eskiniko dena Petit Teatra antzokian atxaleko 7:30 eta hemen 6 antzezle egongo dira oholtzan. Eta geure buruarekin autoestimoaren bidez eta besteekin harreman sexo-afektiboen bidez nola erlazionatzen garen hausnartzera gonbidatu nahi du lan honek. Bueno, gaia bera sakona do interesgarria izan daiteke. Beraz, bueno, hortxe proposamena. Eta dantzarekin amaitzeko bihar ostiralez, Aztarnak Intxaurrondoko kulturetxean 7 eskiniko da eta Afrikari eskinitako lana da. Joan den astean aipatu genuen Afrikar egunatzela eta 25 hain zuzen ere. Eta beraz, bihar emanaldi hau eskiniko dute. 1000 begirada eta taupada bakarra da lema.
Horiek, ostiralekoak. Bai, baina larunbaterako ere badugu zerbait. Sexu berdinak, uztaritzeko arruntzako erdiko etxean egongo dira, arratsaldeko 8:00 Aitziber Garmendia eta Telmo Irureta. Eta dantza dixente dago, Double Murder. Ostiral eta larun batean eskeniko da, Arriagan, ostiralean atxaldeko 7:30 eta larun batean berriz 7:00. Eta Londreseko konpainia bada, Hofesh Shet. Da koreografoa eta 2 pieza eskeniko ditu kasu honetan. Sakonak izango dira ziurraski eta oso interesgarria bere lanak baduelako ezaugarri propioa edo. Clowns da lanetako bat eta bertan indarkeriaren aurrean dugun gero eta axolagabekeria handiagoari egindako begirada sarkastikoa da. Beraz, proposamena bera, nik uste dut, interesgarria izango dela. Eta esan bezala 2 pieza eskeniko dituzte, bai ostiral eta bai larun batean ere. Azea proposa aste honetarako esan, gertatu den guztiaren ondoren. Bai, hortxe dantzak ere, horra hurbildu nahi du. Baina, beste proposamen batzuk ere baditugu. El Lago, Gasteizko printzipal antzokian 7:30 eskeniko da, eta Victor Jimenezen konpainiaren lana da. Eta baletaren inguruan hausnartu nahi du pixka bat. Eta baleta aipatuta, In the Still of the Night, kursalean eskeniko da 8:00 eta gaueko bidai bat da Lucia Lakarra eta Matthew Goldin munduko dantza izarren ondoan. Nik uste dut beraiekin ja politia izan daitekeela lana eta, interesgarria horrelako artistak ere gurean izatea. Eta beste dantza proposamena, Voices eta Luz Negra. Iruñako Baluarten eskeniko da 8:00 eta La Factoriak sortu du. La Factoria Iruñan dagoen dantza eskola bat da, eta, Marta Coloradok eta Carmen Larrazek sortutako 2 pieza hauek eskainiko dituzte larun batean. Eta amaitzeko iganderako proposamentxo batzuk. Argako erregina lan honi buruz hemen behin baino gehiagotan aritu gara. Andoainen izango da, Basteron, Remigia Etxarren ezagutzeko aukera paregabea eskaintzen duen lan hau, eguerdiko 12:00. Eta dantza dexente igandean ere, Los Planes de Dios, Bilboko fundizionen 7:00, larun bat eta igandean eskeniko dena. Eta isolamenduaren iluntasunetik, itxutzen duten argi autoritarioak dituen gizartera hurbiltzeko bidaia planteatuko dute. Ikusten dira, dantza proposamen guztian nahiko, sakonak direla. Horixe esan behar, noen? Ez dakit deskonektatzeko balioteko duten, Ziur baietz. Bai, Azul Petroleo, hau ere noizbaita aipatu dugu, Musike Barrin eskainiko da, konpainia kataluniar batek eskainiko duen lana, arratsaldeko 7:00. Eta zenbat gaude gure individualtasunetik sakrifikatzeko prest, talde baten parte edo kide izaten jarraitzeko. Eta Artxipielago, Zizur Nagusian atxaldeko 7:00, hemen duela aste batzuk Maitane Azpirozekin aritu ginen, eta bertan aipatu genuen lan hau, beraz hortxe ere, dantza edo akrobazia edo zirkoarekin gozatzeko aukera hau. Eskerrik asko, jan astebururako planen zerrenda osatzagatik, orain lanak edukiko ditugu, aukeratu egin berdelako, horietatik zer egin, ez dakit zer daukazuen gertuen, ordutegi aldetik zein interesatzen zaizuen gehien, beraz, badakizue, entzunadi, hoienak bota dituenak, ez dakit apuntatu dituzuen, bestela berriro entzun dezakezue, gure zatitxo hau ze streamingan atzera bota, eta dena entzun daiteke berriro, baina hortxe gure proposamenak baina gu, orain, bagoaz, kafe gutxe hartzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I didn't know you blocked my way. I cannot move, you're stalling me. You're stalling me. I've lost the words I'm trying to say. I cannot speak, you're calling me. You're calling me. Aiala Etxegarai, dantzari, koreografo eta pedagogoa. Dantza ikasketak burutu aurretik, Komillaseko Unibertsitate Pontifikalean gizarte lana ikasi zuen.
Eta honek, bere dantzari edo koreografo munduan eragin zuzena izan du. Ondoren joan zen Madrilgo Mariema dantza profesionaleko errege kontserbatorio profesionalera. Eta bertan, dantza garaikidearen arloan trebatu zen. Horrez gain, psikomotrizitate masterra ere burutu du, Bernard Aucoututier metodoarekin. Bere ibilbide profesionala dantzaren mundura bideratu du, eta bertan, hainbat konpainiarekin lan egiten du dantzari gisa. Hortzmuga teatroarekin, Meilik Bisognorekin, Matxalen Bilbao, Loke Olatz de Andresena, Homos Uno, Ma Kolektiboa, Larunbe Dantza, Little Queens, Michel Mann and Friends, Almudena Perez, gaur bertan Ultraviolet lanarekin emanaldia duen konpainia. Konpainia horietan burutzen duen lana, bere konpainia propioan egiten duenarekin uztartzen du. Izan ere, 2012. Urtean, Input konpainia sortu zuen, Madrilgo kontserbatorioan ikasten ari zela. Gorputza komunikatzeko tresna gisa erabiltzeko helburuarekin sortu zuen. Ahots, keinu eta mugimendutik. Orain arte honako lanak sortu ditu konpainiak. Nosotros, Un y Dos, Imperfectas, Play, eta martxoaren 18an Barakaldon, Ez izatearen artea edo El arte de no ser lana aurkeztu zuen. Zinetan aspaldiko partez, bera azaltzen den oholtzan lanaren zuzendari izateaz gain. Menpekotasuna, sare sozialen indarra, gai hauek lantzen ditu obra honek beste askoren artean. Telefono bat oholtzan bide lagunduelarik. Gainera 2013an kontaktu improvisazioaren munduan sartu zen, eta 3 urteko prestakuntza egin zuen FCI espazioan, Madrilen. Bertan, David Zambranorekin Flying Low eta Passing Through teknika gertutik ezagutzeko aukera ere izan zuen. Horrez gain, 2017an pedagogianik hasi zuen orain arte dirauen bidaia. Dantza garaikideko eta kontakt improvisazioko eskolak ematen baititu hainbat eskolatan. Halaber, dantza inklusiboko tailerrak ematen ditu, eta amesten elkartearekin batera, hainbat proiektutan ere aritzen da. Son tu visage qui me souriait. Puis il a plu. Gaur 9:30 Ultraviolet lanaren emanaldia du Bilboko kafe antzokian, baina tartetxo bat egin ditu prestaketen artean. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Aiala Etxegarai. Arratsaldeon. Arratsaldeon, neskak. Kaixo. Lehenengo galdera, Kaixo. nik egin behar dut, Oianak ala eskatu didalako, galdera hau Inigori egita gustatzen zaio, baina Inigo gaurkoan ez dugunez, nik egin beharko dut, eta galdera hori da, ea kafea gustoko duzun ala ez. Wow. Esan behar dut gustoko dudala, baina ez dudala kafe hartzen kafeinarekin. Oso ondo. Zakit balio duen erantzuna. Ba, begira, noski balio duela, arte eszenikoen tartetxo honetan, asko zaretelako, kafeinarik gabeko kafea hobesten duzuenak. Ez dakit izango da agian mugimendua barruan daukazuelako eta ez duzuelako kafeinarik behar dantzan hasteko. Bai, ni berez ja oso mugitua naz, eta kafe hartzen badut kafeinarekin zuzenean ja, behitu dola urduritasun bat, hobedala esartzea, borgazten berba egiten, eta bakarri gelditzen azordun, hobeto nahiago esartzea. Bueno, lasai, gaur berba egin eta ez zarela lasai geratuko, hementxe gaudelako Oiana, June eta Hiruok zure ibilbidearen errepasoa egiteko prest. Oso ondo, kerrik asko. Bueno, bai, ibilbide horretan hasiko gara, ezta? Hasieratik, ez dakit zu gogoratzen ote duzun txikitan, ze harreman izan zenuen edo ze oroitzapen dituzun dantzarekin erlazionatutakoak? Wow. Gogoratzen zaite ja galderekin, A ber, gogoratzen duan. Bueno, ni betianik oso kirolaria izenaz,
egia da Euskal Herrian bizitzen eta ez neukala harreman esturik holan dantzarekin, osea, ez nekien aukera zegoenik dantzari izateko, ez? Ikusten menos urrun, beti pelikulak, eta zan amets bat, baina holan urrunetik ikusitakoa. Eta txikitan neukan harremana, nere amak beti esaten zidan, haserretzen nintzen bakoitzean, logelara sartzen nintzela, musika ipini, dantzatu, eta pasatzen zitzaianean berri hobeltatu, eta ama, listo, dana ondo dago. Orduan erabiltzen non, terapeutikoki edo dana, barruan eukan dana mugitzeko, botatzeko, eta gero ja normal egiten un eguna. Así que bueno, hortik hasi izan abentura. Ze ona hori, terapiarena askotan entzun dugu, joan den astean ere Benxaminekin aritu ginen, eta berak adibidez antzerkia erabiltzen du, edo erabilizan du terapia gisa, ez? Eta askotan atera den zerbait da. Eta gero, etzenuen bere alakoan erabaki dantza ikastea. Nik aipatu dut gizarte lana ikasi zenuen lehendabizi eta ondoren dantza. Horrela da? Bai. Ni berez, dantza txikitatik ukiutor, eta dantza modernoa, eta egiten nun, baina, bueno, holan eskolarra modun, eta ez beti. Baina Madrilera joan nintzen, 18 urterekin edo, eta behin bigarren urteko karreran egonda, goratzen dut izeko esan zidala, frogatu igual kirolen bat egiten, edo zeo zer egiten, Madrilen, eta dantza garaiki da frogatu nun, eta maite mindu egin nintzen. Orduan, 19 urterekin hasi nintzen dantzan, holan bide horretatik joaten, eta justo, napartar irakasle bat neukan, berak egiten zuela Grajan eta berak gonbidatu zian, esan zian animatu eta joaiala frogatu oso gaztea zarela, sartu konservatorioan, eta froga egin duen, eta betxu non dauen. Así que, bizitza guztia latin zidan. Bai, eta zer da maite mindu zintuena momentu hartan dantza garaikidea ezagutu zenuenean? Egia zan, hitzak ipintzeko saia. Eta gaur egun ipinaldizkiotzen badakit zertarako balio didan. Baina zan gauza bat zartu nintzena eta ziniona egiteari utzi. Orduan izan zan, bueno, jarraitu beharko. Digo, ja hartzen zara, eta inotu, azkenean ja urtea pasatu dira. Gaur egun badakit zergatik egiten dudan, eta terapiarekin zerikusi handia dauka. Niretzako da leku bakarra ni izateko gaitasuna daukana. Es como la mente se pone al servicio del cuerpo. Da así como kanal baten moduan sentitzen naz, eta dantzatzen dudanean ez nago, zanago horretan. Eta bueno, apur bat, hau da nire bai. Aipatu dut biografian hainbat konpainiarekin lan egin duzula, lan egiten duzula, eta horrelakotan imaginatzen du audizioak edo horrelakoak pasa dituzula. Zer uste duzu dela dantzan zure ezaugarri nagusia edo zer eskaintzen duzuzuk dantzari gisa? Niretzako galdera oso zaila norberak bere buruaren inguruan berba egitea zentzu honetan, ez? Baita igual dantza munduan eta, behar bada nire sentsazioa da, baina beste kidekin baita berba egiten, exigentzia maila oso handia dago, eta, audizioak aipatzen dituzela eta nik ez ditut audizio gehiegi egin. Bat edo bi egin ditut, niretzako nahiko gogorrak bielako, ez? Baina ezaugarri modun, niretzako presentzia, presentzia estenatokin, baita tresnak, holan improvisazio aldetik eta gero nire lanetan baita igual jorratzen dudana, ez? Eta da zintzotasuna lanean, ez? Ez como esa honestidad. Ze kontzeptu politia. Bai. Gustatu zaizkiten, niri dana gustatu zaizkit, egia esan. Bai. Eta improvisazioa aipatu duzu, eta esan dut 3 urtez aritu zinela kontakt improvisazioan, ikasketak edo burutzen. Ez dakit ezagutzen ez duenarentzat, uste dut hitzak berak esaten duela, ez? Zer den, baino nola definituko zenuke kontakt improvisazioa edo zer eskaintzen dizu edo zer eman dezake? Ziko nahi apur bat azaltzen, nire izkaitzen didana da espazio laborategi bat.
Osea, azkenean niretzako kontaka da jolasteko espazio bat. Beste gorputzekin eta nire gorputzekin niretzako da bizitza. Ez? Holan ulertzearren zelan zure buruarekin harremantzen zaren eta gero zelan harremandu besteekiko, ez? Besteekin. Baina hitza erabili barik. Orduan azkenean dia nola baiten oso poetikoa da, baina esentziak, norberaren esentzia, beste esentziekin jolasten, ez? Eta hor formak sortzen dira mugimenduaren bitartez. Eta zer da kontak? Azkenean da arau fizikoak, ez? Como las leyes físicas, baina gorputzari jarrita ez, gravitatea, pisua, kontaktua, eta hortik tresna guzti horiekin jolastuz, zenolako mugimenduak sortarazten diren, ez? Eta niretzako baita da, joku horretatik zelan heldu altzaren leku berrietara. Bide berriak sortu, eta forma berria baita, ez? Osa, sorpresa izaten da gomu, non gauden? Eta gero baita, pudoreak eta gorputzarekin harreman hori sakontzea, ez? Zena azkenean baita, bapatean zauz leku intimoak ikutzen, baina ez zaude horretara fokoa ipintzen, ez? Orduan gorputza bihurtzen da tresna bat. Pentsatzen ari nintzen nik egia da kontakta adibidez ez dudala asko landu, baina zu esaten ari zinen hori guztia, ez, irudikatzen ari nintzen, azkenekoren batean egon naizenean, eta ze eskuzabaltasunarekin ere, ez, gorputz hori guztiak elkartzen diren, eta bai, oso politia irutzen zait. Bai, eta gero, niretzako baita guai dago, bueno, ni dantzatik etorrita, askotan oso exigente, oso itxia, ez, oso kuadrikulatua, teknika oso potente batez, eta ez du esan nahi kontaka ez daukanik, oza, teknika oso potente dauka, eta hor dago, baina baita zure buruari askatasun hori ematea, ez? Hau da, hemen dago, hemen gaude, eta gaur zer urtengo da metik, ez? Ez como, bale, eta gaur zer. Eta orduan baita askatasun hori zure buruari oparitzea, ez? Zautean, bueno, oin hau gaude, honetan gaude, musika gaur hau da, eta bueno, askatasun hori lantzea baita, ez? Como dejo el traje de la exigencia, dejo, no, como nire teknika guztia nirekin dago, eta konfiantza horrekin, irekitzen naz. Orduan bai, opari bat. Uste dut hartuko baginito dantzariei egindako elkarrizketa guztiak, bigarren kafean, bi kontzeptu daudela, behin eta berriz errepikatzen direnak. Eta dira exigentzia eta askatasuna. Eta exigentziatik askatasunareko bidea. Eta behin eta berriz aipatzen diguzue, eta behin eta berriz entzuten dugu oso gustora, oso interesgarria baita batetik besterako salto hori. Bide hori ez. Bai, eta honetan niri harrigarria iruditzen zaidana da, nire familiarrak baita batzu badaude dantzaria diezena, eta gero baita, eskenean lankideak, ez, urte asko dira, eta asko konpartitzen dugu, intentsitate handia dago, ez? Eta harrigarria da zelan exigentzia hori ez da egoeten besteekiko. Baizik eta exigentzia norberarekiko dan. Ez, askotan izaten da, norekin daukazu kompetentzia, eta askotan izaten da besteekin, ez? Igual, korrika egiteko kirolean, voleibol, baloncesto, dantzan, zure buruarekin da borroka. Eta hori niretzako baita da azpimarratzeko zehozen, ez? Como, wow, zenolako bidea daukagun baita gure barnean, ez? Exigentzia horrekin. Bai. Eta aipatu duzu, barkotu jona, uste duzu galdera bat egiten, bai. Ez da, zure xarma ez dut moztu nahi, baina entzun dut gauza bat, eta nabardura txiki bat, eta ikusmina sortu zait, ze dantzari askok eta gehienek aipatzen digute, ez, nik ez dauka dantzaririk familian, eta hasi nintzenean gurasuak ez zuten ulertzen, edo soilik amonak babesten ninduen, eta zuk aipatu duzu dantzariak badituzula familian, zertan egin du horrek? Pentsatzen dut positiboa izango dela, edukitzea inguruan
batantzan diharduen jendea baita ere, baina ez dakit zuk sentitu duzun nolabait eragin dizula horrek. Bai, esan, erabaki hartuta ja dantzari izango nintzela behar bada bai. Hasieran ez. Ni egia da nire familia gehiena funtzionarioa dela. Osasunean, edo, bueno, beste lan mota batzuetan, orduan, klaro, beraientzako, burua uste bat da, ez? Ni erabakitzea olako lan batean eingo dala lan. Azkenean, inestabilitatea dago, diru aldetik, nolabaiteko prekarietatea bat dago baita, eta orduan urteak izan dira familia nuklearra, holan hurbilenena, danak hori onartzea baita nire burua ere, azkenen beldurrak pasatzen dira. Eta niretzako, lehenbuzina daukat, dantzaria dana, flamenkoko dantzaria, eta lagundu dit behin jani erabakita, ikusteko, zelan jarraitu bidaian, ikusita antzekotasunak, ez batean, bale, hau bizitza inaz, eta normala da. Bale, guai. Orduan, lasaitasun hori ematen dizu, baina ez du ezer konpontzen. Eta azkenean, norberak bizitza modun, bere bidaia egin behar du, bere bizipenak bizi behar ditu, eta hori ez, holan da. Baina ez dantzarena, nire ustez, behar bada igual nire amak eukiko balu amets hori puskatuta, igual beste modu bateko izango zan. Baina ez da kasu. Orduan, eraiki behar da, berdin. Galderatxo bat utzi zizun aurreko asteko gonbidatuak esan dut lehen Xabin izan zela, Xabin Fernandez aktore eta sortzailea, eta hemen utzi du zuretzat galdera. Hauxe da. Kaixo, Aiala, atxaldeon. Bai, badaukete galdera bat burun. Igual ez da egokina, dantzari eta koreografo batentzat, baina, nik jakin mine dauket eta galdetu ingo dizut. Claro, seguru nago dantzari bezala, dantza garaikideaz gain noski, bestelako estilo eta disiplina pilo bat probatuko zenitula bizitzan zehar, eta seguru nago baita ere, danak ondo egiten dituzula. Eta gozatzen dezula eta gustatzen zaizkizula, baina pentsatu nahi dut, dantzari guztik ere izango dezuela, gorroto ez dut esango, baina gustatzen ez zaizuen dantza estiloren bat. Ez? Igual probatu dezue zerbaitekin eta esan dezue bidea, gehiago ez dut egingo. Nikoi jakin edet. Zein da Aialari gustatzen ez zaion dantza estilo hori? Zein da Aialak berriz inoiz dantzatuko ez duen hori? Eta bide batez, besarka bat Xamin Fernandezi eta bera dagoen kobazulo harri badirudi sartuta dagoela nunbait eta oi hartzuna entzuteltzela, beraz. Xamin espero dugu ondo egotea zu. Ostras, galdera zaila. Egia esan ustut ez dela dantza motarik gorrotatzen. Bai esango nuke, deserosoen sentitu nazen dantzatzen momentuz, klasikoa izen dela. Dantza klasikoa. Izan da nitzako frustranteena. Baita igual oso nagusi frogatu noelako, eta, konservatorioan derrigorrezkoa zan, eta bai, momentuz hori da, beste guztietan nire buruaz barre egiten dut. Orduan azkenean tortillari buelta ematen diot, eta nola baiteko klaun bat bihurtu egiten daz. Beste dantza mota batzuk egiten, baina bai, esango nuke klasikoan niretzako frustranteena, ez gorrotoena, baina frustranteena. Zara, wow, zelan hartu, hau, mesedez, ondo geldituta, ez? Como dar el callo con un 5, olako zer. Baina bai, hori esango nuke. Si portes el jersei que et vaig comprar, si plores perquè em trobes a faltar. Ezakit izan daiteken agian klasikoa lotzen dugu askotan, ez du lazertan, baina zurruntasun batekin oso kuadrikulatulen aipatu duzun horrekin, agian askatasun hori gutxiago sentitzen dugu. Ez dakit hori izan daiteken? Bai, suposatut horrekin zer ikusia daukala, ez? Baina gehiago ikustea baita zeure gorputza ez dala heltzen proposatzen dituzten helburuetara, ez? Bai. Osa, daude helburu oso finkoak, eta zer gertatzen da horretara ez bazara heltzen, ez? Niretzako hor dago koska. Eta gero baita, nik eukindako irakasleetatik,
bat kenduta, Maribel, badokala hor buruan, beste guztia baita, zelan ematen izuten klaseak, hau da matematika, historia, geografiako ikaisgai bezala ez, beti norbait daukagula buruan gogoratzen irakasle hau zelakoa zen, ez dute zer gogoratzen ikasgai horretaz, edo alrebez. Ostras, ingelera zen lo peor, baina zelako irakaslea. Hortik baita nire oroitzapenetatik eta horrekin lotura dauka. Niretzako, gutxienez. Nik uste dut horrek eragin zuzena duela, ez, guztiongan, eta bai. Bueno, jarraituko dugu pixka bat, 2012an aipatu dut, Input konpainia sortu zenuela, eta jakin nahiko nuke nola eman zenuen pausu hori, zer eraman zintuen zure konpainia propioa sortzera, eta izena ere nondik datorren? Vale, 2012an nik 5. mailan nengoen konservatorioan, eta gogoratzen dut, esan niela launeska ginen, lehenengo, Input dantza konpainia sortu genuena, eta nik esan nien, neskak, Euskaldunan eta Euskal Herrian diru laguntza daude dantzako proiektuak sortzeko. Eta danak, wow, benetan, eta bai, aprobetsatuko ni Euskaldunan azela, eta zer eskatuko gu. Tardoan izan zan, como elorio. Altxorra topatu. Eta gero, nio intentzatzen dinot, nire impultza sorkuntzako mundura sartzeko, izan zen, ez nuelako nahi audizioak egin. Gintzako zen como un infierno. Eta ordan, ateantzaian oran como borroka bat, esaten duena, nik sortuko ditut lanak, eta horrela, ez naz egon behar itzaiten besteak niri hartzeko haien lanetarako. Zantzan ere revoluzioa edo. Eta bueno, lagunak animatu ziren. Begira. Eta zuk dantza proiektu hauetakoren batean, Inputen hauetakoren batean, aukeratu egin behar izan dituzu dantzariak, zuri tokatu zaizu audizioa egitea, beraiei? Ez. Vale. Egia zan ez. Jakin nahi nuen olakoa zinen zu bestaldean. Ez. A ber, egunen baten egin behar badut, ingo dut, Baina momentuz beti aukeratzen dut bihotzetik. Horretarako nahiko intuitibana zen, edo oso norbait gustatzen zait berangana noa, eta zati dut, aixo, gustatuko litaizuken igaz lan egin. Eta momentuz funtzionatu dit. Matxe egin dut. Guztiekin. Oso ondo. Bai, alde horretatik bai. Eta gero, Input dantzan izena, bagia da, lagun min ginen, gaur egun lagun mina gara, ninaz bakarra holan konpainiarekin eta jarraitzen duena, baina hoietatik 2 psikologak ziren, Isabel eta Paz. Eta gogoratzen dut Isabelek proposamena ekarri zuela, azkenean baita berak esaten zuen, inputak azkenean dira, kanpotik hartzen ditugu impultsoak, informazioa, eta zelan ona ekarri, eta baita gure, orduan jantzan apur bat ale horretatik, ez? Zelan sinergia horiek sortu, zelan erabili kanpoko informazioa, objektuak, pertsonak, muginduak, eta ikusi zenolako harremanak eta piezak sortzen ziren hortik, ez? Eta okerrezpanago okerrezpanago zure lanak Inputekin edo sortzen dituzunean, eragina du ere bazuk gizarte lana ikasi izanak, eta uste dut begiratzen duzula asko zure ingurua pixka bat aztertu eta ikusi ze behar edo ze gabezi dauden eta hortik abiatzen omen zara. Horiek izaten dira zure abia puntuak lan bat sortzerako orduan? Bai, hasieran ez nekien, egia esan ni hasi nintzen antsietatearen inguruan berba egiten zuen pieza batekin. 2013an izan zen. Eta gero ikusita nire trajektoria, azkenengoa soloa adikzioaren inguruan hitz egiten du, unidos lotura daukaten bi gorputzen inguruan ez, eskalatzeko materialarekin egina dago, play joku bat da, bi pertsonen arteko jokua, eta gero baita imperfektaz baita itxeiten du ez, norberaren iluntasun hori argira eramateana. Orduan azkenan urtea pasatuta, bai, hor kokatu dut nire burua,
egia da gustatuko litzaiakela beste gauzatzuk libianoagoak egin, ez? Zentzu honetan baita nire burua igual apur bat ireki edo kolaborazioak egin beste zuzendari batzuekin edo, baina momentuz bai, horretara noa, nahi gabe. Aipatu dituzu lan ezberdinak eta pixkat helduko diogu akaso El arte de no ser lan honi, martxoaren 18an estrenatu zenuen Barakaldon pieza luzia, 45 minutuko, aurretik uste dut 15 minutuko bat ere egina zenuela, eta oraintxe aipatu duzun bezala menpekotasunari buruz hitz egiten du batez ere lan honek, eta nor garen, zer erakusten ote dugun pixka basare sozialen mundu honetan bizi garenean, eta pandemiaren ondoren hasi zinen lana sortzen edo nola izan da bilakaera edo lan prozesua? Bani egia da urtean eramatzela solo bat egiteko nahian. Baina inoiz ez nintzen ausartzen. Ez dakit beldurra ematen zidalako nire buruaren zuzendari izatea, edo bueno, igual nire pieza baita estenatokia eramatea bakarrik, ez? Orrun amets hori baneukan ja lehendik. Eta igual pandemiaren ostean, edo imperfektaz lana egin ostean, talde oso handia izin zan, 10 pertsona ginen, naiz eta estenatokian 3 bakarrik egon, esan duen behar dut zehozer txikia. Orduan pentsatu duen, bueno, oin da aukera, soloa ateratzeko. Eta imperfektazen arira, esango genuke hau igual bigarren parte hori dala, jarraitu nahi nuen pentsatzen, bueno, imperfektazen zelan atera nun igual pertsonaren iluntasun hori, oin gureot ikusi zelan estaltzen dugun guzti hori, ez? Eta bai ikusi nuela pandemian, sare soziala bazeukatela indar bat, baina karo, pandemian sare soziala bihurtu ziren tresna oberena, ez? Kirola egiteko, jendearekin komunikatzeko, norberaren arte ateratzeko, baina, karo, ze puntura arte baita, ez? Ni planteatzen nionari nire buruari izan, ze puntura arte droga bat bihurtu zan. Zenbat like behar genituen egunero, ze puntura arte maskara hori, ez? Edo pertsonari hori kalera eramaten gendun baita, ez? Orduan, bueno, dana eman zan solo ateratzeko gai horrekin, ez? Eta orain irudia ikusi ahal izan dutenek ikusiko zintuzten zu bakarriko holtzan, ola txaketa gorri moduko batekin eta telefono batekin. Baina telefonoa ez da gaur egungo telefono bat, baizik eta antzinako telefono bat. Zergatik objektu hori? Argi neukan telefono izen behar zela, eta egia da prozesua hasi ginenean, zen azkenean urte erdiko prozesua izen da, ez da izan laburra, hasi ginenean ibanekien telefono izen behar zuela. Eta egia da gustatzen zitzaidala estetikoki antzineko telefono izatea, ez? Pisu bat zeukan, baita ez nun ikusten estenografia bat, orduan ez, zan como mentalki aproposena zan. Gero egia da, residentziak egiten hasi ginenean, eta pasatzen ari izan dienean, definitzen hasi ginen dramaturgia, eta azkenean ikusi genuen zelan telefonoak ezen bakarrik sare sozialen simbologia bat, baizik eta menpekotasunaren irudia, ez? Karo, ja ikusita inozu guztia. Ez que menpekotasuna ez da bakarrik telefono. Drogat dira, kafea da, azukrea da, ez? Gauza asko daude norberaekiko zantanateko menpekotasun bat. Orduan, niretzako antzineko objektu hori eukitzea, zan apur bat ematean irudi bat, ez dala gaur eguneko arazo bat, baizik eta urteetako arazo bat da. Piskat temporalidade hori, ez? Pixka bat. Hori da. Aipatu duzu, aipatu dugu, hemen oholtzan zu zaude, lehen esan duzu imperfektasen 10 zinetela taldean naizta 3 egon oholtzan, hemen ere zu oholtzan eta zuzendari, baina izan duzu kanpo begirada, izan duzu aktore zuzendariren bat ere aldamenean, jende asko. Aktore zuzendari honek lagundu dizu pixkat interpretazio aldetik ahotsa ere erabiltzen duzulako obra honetan, ezta? Bai, ni beti galdetzen dianean zelan soloa, ni beti izaten dut, solo hau aurrera aterala, kristolako taldea gondala nirekin. Eta gainera, gero eta arroago zen danak gara emakumeak. Eta apropos aukeratu dut, egia da,
bai dagoela alde bat nahi gabe, baina azkenean hor dagoela koska baita, ez? Niretzako garrantzitsua da emakumeen taldea sortzea. Eta oraingoan abotsa ateratzen da, imperfektazen ja hasi izan abotsa ateratzen. Kasu honetan abotsa ateratzen da eta bakarrik hitz bat, bai, esaten dut, obra guztian. Baina, bueno, niretzako garrantzitsua izan zen abotsa eta gestualitatea lantzen hastea, ikusti nuelako baita behar bada publikoari askotan kostatzen zitzaiola dantza garaikidea ulertzea, ez? Ez niri, niretzako ez da garrantzitsua ulertzeana, baina ikusten nuela agobio gisa, ez? Como, ez dut ulertzen, publikoaren frustrazio hori zelan botatzen zuen. Orduan, egia da nire lenguaian, ez? Eta mugitzeko moduan gestualitate aldea bazegoela hor. Orduan zan duen, bueno, saiatuko naz ikusten ze puntura artean heldu daitekeen nirila esentzian ateratzen zaidana, ez? Eta, bueno, horregatik erabaki nun eukitzea laguntza hori. Eta seguru lantalde horre guztiak ez egiten dula osotasun bat ematen dio lan honi eta askoz ere indartsuago. Uste dut, goiuri ja esaten aritzait ordua iristen ari dela, baino galdetu nahiko nizuke Aiala, gustora egongo nintzateken hemen, hizketan, baina gaur 9:30 Ultraviolet, Violet Nikola esate dut, lana eskainiko duzue. Ultraviolet, hori da. Modernago hori da. Almudena Perezek zuzendutako lana da, hemen izan genuen Ainhoa Usandizaga orain dela hilabete batzuk, esango nuke. Zer da lan honetan eskaintzen duzuena? Genero rolen inguruan aritzen zarete, esango nuke azkenaldian dantzan emanaldi asko gai honen inguruan daudela, zer duzuenak, zer du Ultravioletek? Bueno, esate duzun modun, niretzako baita zaila, zaitzen dut dantzari modun, ez? Zen egia da, azkenean zuzendariak beti daukala dantzaria jasotzen dugu, baina pelikula handiagoa bere buruan, ez? Baina apur bat guri heldu zaiguna Almudenaren bitartez da estereotipoa, ez? Lantzea emakumearen estereotipori eta gu berez bi maniki gara estenan, ez? Orduan zelan maniki horren bitartez ekarri alditugun abeslarien, ez, adibidez ikusten ditugu bideoak, Britney Spears, Madonna, ikustean baita zelan saltzen duten emakumearen irudia, ez? Eta ze behartasun hori dagoen salmenta egiteko baita, ez? Zentzu guztietan, bai etxeko familia modun, bai dantzari modun, bai abeslari modun. Orduan, bueno, irudi horrekin jolastea eta ikusteaz ze puntura artean heldu daiteken. Baina eraman da baita alde oso komikoa, baina apur bat absurdoa baita, ez? Arroparen bitartez, mugimenduak, eta bai. Esan behar nuenik gaur ez dudala aukerarik izango ikusteko, baina espero dudala aurrerago lan hau ikusteko aukera izatea edo beste hainbat, eta eskerrik asko gurekin gaur tartetxo bat izateagatik gainera hori entxai. Eta eskerrik asko gure entzulei hemen egoteagatik gu bagoaz, June, bihar hemen egongo gotzara? Biharrez, baina astelenean bai. Bueno, ni hemen egongo naiz eta entzuleak ere hemen egongo dira bihar arte, bihar 4 eta 5 naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.